eta bestearen atzekik jasotzen ari geran honetan, EH Bilduren izenean gogoeta bat konpartitu nahi dugu komunikabideen aurrean. Gogoeta honek bi atal ditu. Lehena, irakurketa politikoa azken ofensiba judizialarekin lotuta. Gaurko albistea da, Auzitegi Nazionalaren iturritik jakin izan dugu, hemen askegunean dauden Donostiko 8 gazten aurkako atxilotze eta espetxeratzeko agindua emana dagola atzodanik. Beste erabaki judizial bat kontrako norabidean. Herri honek nahi duen eta espero duen kontrako norabidean alegia. Ez da bakarra izan, atzoko albistea izan zen Iker Rodrigoren atxiloketa. Eta gaur ere irakurri ditugu komunikabidetan absolbitu berri dituztela duela hainbat hilabete kartzelatik atera ziren Zarauzko bi gazte garai hartan apologia leporatuta eta jakin izan dugu ere berriz ere Brugar kasuan impunitatea ezarriko dela estatu terrorismoa estaltzeko eta babesteko. Gauza hauen guztien aurrean esan behar degula oso garbi ofensiba politiko-judizial bat dagola martxan Euskal Herria lehengo estenatoki batetara eramateko. Jakitun izani momentu honetan biolentzia bakarra alde batekoa dela, jakitun izanik erabaki haue guztiek herri honek nahi duen kontrako norabidean duzela, bakearen etxaiek, eta kaso honetan PP eta Auzitegi Nazionaleko hainbat auto kontrako norabidean jotzeko insistentzia osoarekin jarraitzen dute. Eta oso larria da. Larritasun horren jabe izanik Espainiar gobernuari eta alderdi politiko eta eragile guztiei gauden egoera kontuan izan da, herri hau beste norabide batetara, beste eszenatoki batetara eramateko hartu beharreko konpromisoak sendotzeko eta indartzeko deia egiten diegu. Baina bigarren irakurketa bat egin nahi dugu gazte hauen kontran, momentu honetan indarrean dagoen atxilotze aginduaren karira. Aukera ezin hobea, paregabea daukala PNV eta segurtasun kontseilaritza, Ertzaintza beste estilo batekin jardungo duela demostratzeko. Alegia, erabaki hartzeko orduan, ez dezatela berriro erabili Iñigo Cabacas hiltzeko erabili zuten estiloa. Ez dezatela berriro erabili aurreko astean askegune hau desegiteko, txikitzeko, jendea zauriteko eta ekaitzi bero atxilotzeko erabili zuen estiloa. Alegia, ez diezaiotela men egin bakearen etxaia diren eragile eta agindu judizial hauei guztiei. Herritarren babesa badute gazteek, baina beste estilo polizial bat, halako autoen kontrako jarrera aktiboari Euskal Herria babesa osoa emango diola kontuan hartuta dei egiten diogu PNV-ri eta Ertzaintzari menez egiteko beste eszenatoki batetara eraman nahi gaituzten aginduei eta estrategiei. Bukatzeko, aprobetsatzen dugu gaurko konparezentziare, urrengo orduetan mundu guztia hurbiltzeko askegune honetara, erakusteko aurreko larun batean ikusi zen bezala herritarren gehienak gazte hauekin dagola, erakusten ari diren heldutasuna, herri honen heldutasuna dela, eta erakusteko ere eragile guztiak erronka honen aurrean neurria emango dutela. EH Bilduren izenean konpromesu honekin berretsi nahi dugu eta hala izango da gure jarrera. Haue dira, bakearen alde Euskal Herria momentu honetan daukagun eragile aktiboena. Espetxera eramanen dituzten 8 gazte hauek.